Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, txaldeon, denoi. Eta, gure elkarterako, gure komunitaterako ohore bada. Ez? Hemen idazle hau eukitzea, Estizen Artola Iturrate gure artean izatea. Eta, pixka eta aurkezpen txiki bat eta ingo dut, ez? Bilbotarra da, Estizen, zazpikaletakoa. Eta 24 urte ditu, duela gutxi, hemendikan gutxira, bat geixo beteko baitu, ez? Iaz amaitu zituen aurrezkuntzako eta ikasketak, bai? Eta gaur egun eta egunez egun, ordezkagunen, haitzen da, behiratzen, ordezkapenik eta fortunatze zaion, baina ondino ez. Ordun alde horretatik, bixo gremio berekoa gea. Alegia irakasleak eta emakumeak. Pixkat, eta gaiaren harira edo ez, hauxe da ez, liburu hau da aurkeztu nahi dizueguna. Liburua oso da berria, izan irailean argitaratu zuen Txalapartak, baina hain izan da arrakastatsua, zeinetan hilabete eskasera bigarren edizioa zehatu duten. Orduan, zerbait izango du liburuak, bai? Ze hobekuntzak eta baditu, asko hobetua ez izanagatik. Liburuaren ideia edo, ez pixkate mamitu ernaia edo izan zen olabait, ernamuina edo, 2019an, bai? Garai hartan, Elizondon, batera jotze izan zen, ez du bateriarekin zerikusirik, gazte feministen batera jotzea izan zen. Eta hor, ez dizen, hasi zen, nolabait, barruntan aspaldi zekana edo horri forma ematen. Hasi zuen, subentziok eta diru laguntzak eta lortu nahien dala bide luzea, baina hortan arazo larregi edo, ez zuen izan. Eta zera, Elizondoko horren ariraz, orduan proiektua baino etzen, tokatu zitzaion gradu amaierako lana egitea, grala egitea, eta zer aukeratuko, eta emakumea eta kartzela, gaia. Orduan hori izan zen lanaren izena eta izana. Izena eta izana. Hori, 6 urte edo eman ditu, pixkat haue erditu arte, bai? Eta egun, Bilbon bizi da, bai? Etxe okupatu batean, orduan, diru premia beti dago, ez? Baina, hori, aitatxo eta matxo hor daude. Bai, orduan amakin bazkaltzen du, aita lanian dabil, duela urte batzuk, bai, aita 2000 eta galduinez, baina duela 13 bat urte edo atera zen, parot dotrina aplikatuta, darokatikan. Eta holaxe, ñañan eiteko, goizetan eta ume zaintzen ditu, biak alabiak ume motxiladunak. Hau da, atia lanemezaren dago, eta bitako batek 6 urte ditu, eta bestia... 3, beteko ditu datorren astean 4. 3 eta 6 urte, bai? Eta hause, Estizenen biografia, holaxe.
Bueno, ideia izango litzateke, zeuek ere hitz egitea, bai? Baina protagonistea gaur ez dizen da, ez? Orduan, galderatxo batzuk eta egiteko asmoa dakat, gero pasarte batzuk eta pare bat pasarte aukeratu ditu, irakurtzeko, eta gero banan galderak ingo dituzue, bai? Bale, orduan, lehenengo hause izango litzateke, atxaldeon, bai? Gurpilak, dakite, hau gurpila dan, ez dan, edo, baina ez dizen zeatikan, izen buru hori. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta aurkezpenagatik ere bai, Idoia. Izenburua egia esan amarena da, ideia berak eduki zuen. Proiektuarekin hasi ginenean beste izenburu bat zeukan liburuak, Puerto de Santa Marian egina, oso luzea eta iruditzen zitzaidan ez eukala horrela indar berezirik, orduan deskartatu genuen eta hasi ginen beste batzuen bila eta ja bidali behar genuenean imprentara eta maketatzera izen gabe nengoen oraindik eta orduan inguruko galdetu nien norbaiti okurritzen zitzaion izenburu posibleren bat eta amak esan zizkidan batzuen artean gurpilak izan zen gehien gustatu zitzaidana. Iruditzen zaidalako batetik oso elementu fisiko importantea izan dela gure bizitzetan horren beste bidaiatu alizateko, ez? Gurpilik gabe kotxeek eta furgonetek ez dutelako funtzionatzen. Eta beste alde batetik metaforikoki ere badaukalako karga bat, ez? Borobila den figura bada, batzutan amaiezina edo buklea irudikatu dezakena ere bai, baina aldi berean pintxazo txiki batekin ere osorik aldatu behar duzu, bestela ez duelako bere funtzioa betetzen, ez? Eta orduan, iruditzen zitzaidan, gaur egungo garaiarekin ere egin altzela nola baiteko lotura bat, eta gurpilak zulatzeko eta aldaketa behartzeko aldarria pizkat egin, eta gero gainera, proiektuari izena jartzen diona ama izatea, izan zen ja ginda totala. Bai. Aurkezpenean eta astu zaite esatea, eta uste merezi dutela. Txalaparta, Tafallako txalaparta argitaletxeak atera du hau, aurrera, eta hor bereziki editorearen lana txapelak entzeko modukoa izan da, garazi arrularena, bai? Bale, hori pasaitzait. Bale, ez dizen, liburua idaztea zergatik erabaki zenuen? Hori lehen aipatu duzun batera jotze feminista hartan, euki genuen tailer bat emakumea eta espetxea izenburua zeukana, eta segon pizkat antolatua bi ataletan. Lehenengoa zen, barruan preso egon diren emakumeek espetxeak sortu dizkien violentzia, ez? Bikoitz, hirukoitz eta barrak aztertzeko atal bat, izan zen lehenengoa, eta bigarrena gehiago, kanpoan egon garen edo diren emakumeek zenolako lotura euki duten espetxearekin, eta hori ere nola zeharkatu duen violentziak, ez? Eta orduan ondorioa izan zen bi ataletan falta zitzaigula errelato kolektiboa osatzen hastea, Espainiar estatua ari delako bere horretan, ez? Eta gu oraindik ez. Eta egiten dugun apur horretan gainera zentroa beti hartzen dutelako gizonek eta barruan preso egondakoek. Orduan, 2019an ja nire burua komentzitu nuen, iruditu zitzaidalako nik baneukala aukera bizipenetatik eta nituen harremanetatik zerbait sortzekoa. Hasiera batean, ideia izan zen, nire asmoa zen amaren bizipenetan oinarritutako zerbait egitea, baina ez nuen komentzitu. Orduan, niretik eta motxiladun ume historioa kontatzea erabaki nuen. Eta justo bide horretan, atera dira ere, errelato hau osatzeko ekarpena egin duten beste hainbat proiektu edo liburu ere bai, ez? Hor badago Miren Azkaratek Gararekin atera zuen liburua aurre erbesteratuen testigantza bilduma bada. Badago ere orain Olatz Dañobeitek egin duen tesi doktoral bat, 80ko hamarkadako emakumeek jasandako errepresio politikoaren eta militantzia politikoaren ingurukoa.
Eta, iruditzen zitzaidan bide bat ja bazegola zabaltzen, ez? Eta niretzat hori ere errezago izango zela, ez? Zelako nolabait gehitzea horretara, eta... Baina zeatik, momentu honetan. Bai. Momentu honetan, iruditzen zitzaidalako espetxearen inguruan ari garela nahiko apaltzen orokorrean, orain ziklo berri batean sartuta gaudelako zorionez, eta Espainiar estatuko sakabanak eta bukatuta dagoen arren, iruditzen zitzaidalako espetxeak bere horretan ere zauri eta min asko sortzen dituela. Badaudela oraindik ere Frantziar estatuan beste 4 preso seme alaba txiki batzuek ere jarraitu behar dutenak milaka eta milaka kilometro egiten aitarekin egon alizateko. Eta orduan iruditzen zitzaidan bazela momentu egoki bat liburuaren bidez ere gai hau berriro mai gainera ekartzeko eta hortik ere ekarpena egiteko etxeratzeko prozesuan. Garbi ez? Bai, garbi adierazi du. Zakit, pixkat saiatu, galdetu, zuzenean galdetuko dizuete, liburua zuetako zenbatek letu dezu, zenbatek irakurri dezue? Ikarnez. Ordune, anentzan. Vale, hasi ere ez, Rubia? Hasi bai, vale. Esan nahi dute, pixkaz. Adostu, agian aurratzeko atzekoarek edo. Bezero pila bat. Bai, hori zan beste ideia, nahi genuen bigarren edizioko liburuk ekarri. Baina... Ez aizkiten du gara ez. Tafalla oso urrunda. Vale. Zera, orduan, pixkat alde batera utzi ditugu, aurkezpen asko egina ditu. Gaur bertan atxaldian ETB egon da. Miramonen egon da, elkarrizketa batekin. Ja, ritmo, ez? Topian tope, baina horretaz gain, irakurle tailer askotan eta ez, ibili da. Baina, klaro, hoietan prebioa da liburua irakurri izana. Eta hemen batek baino ez du. Bai. Hala ere pixka, zerbait esate aldera edo, ez? Neure hasia naiz, baina ez eta maitu, Onartu horra da. Bai, maileguan hartu dut, gaur erosi nahi nuen, baina, haindik gane zeratu gabe dakat. Esan nahi dut, puntu, eta ustete, ausardia puntu handia izan duela, neskatxo honek, ez? Gizonezkoak aipatzean. Historia luze honetan, sasian, kartzelan eta ez, nola hor protagonista absolutua kanpora begira, gizona izan den, mutila izan den, bai? Badakit gai labainkorra dela eta peligroso xamarra dela, baina ez dizen tipa emakume ausarta da, bai da, nola ez. Bai, eta busti eginda, horre irailan bertan liburua aurkeztuta gutxira beste idazle batek, Leire Vargasek elkarrizketa egin zion argian, eta hor, lagunak edo etxaiak irabaziko itxunan, baina oso garbi hitz egin zuen, bai. Ordu nahi nuke pixkat, esan nahi dute, bai, aitaren papera edo barruan zegoen, gero kaleratua dan gizon hori hor dago, presente dago, baina egundoko pixua eman diozu protagonistari, nola ez, intzari, baina amari eta gero kamarilla guztiari, ez? Bai, liburua osatzeko egin nuen ariketa pizkat kolektiboago bat, enuelako bakarrik zentratu nahi nire bizipenetan, orain arte, lehen aldia delako literaturara ekartzen duguna motxiladun aurren gaia, eta orduan iruditzen zitzaidan nire bizipenetatik soilik hitz egitea kutsune asko sortuko lituzkela, orduan erabaki nuen auzoan nituen beste 2 motxiladun aurrekin elkartu eta gure bizipen konpartitu eta errepikatuetatik ere idaztea liburua. Eta elkarrizketa ia guztietan agertzen ziren gure amak.
pizkat aitortu nahiean urte luze horietan egindako lan ikusezin eta aitortu gabe guzti hori, ez? Zorionez edo zoritxarrez, zoritxarrez, guk etxean ez dugulako gure guraso bien figura izan, eta orduan gure ziketa prozesuan ere nahiko genukena, baina askoz pisu gutxiago eduki dutelako barruan egon diren gurasoek, kasu gehienetan aitek, eta orduan kontrara gure amek kriston pisua eta garrantzia izan dute gure ziketa prozesuan, ez? Eta hori nolabait ekarri nahi nuen liburura, ez bakarrik aurraren figura afektiboa edo erdigunean jartzeko, baizik eta iruditzen zaidalako gure amek egin duten autua ere autu politiko bat izan dela, eta izan dela haiek eduki duten militatzeko modu bat. Aurrekoan amarekin izketan esaten genuen, bai, igual izan gara maitasunaren militanteak, eta esaten nion, bai, modu batera edo beste batera, eta kontraesanekin edo kontraesan gabe, baina uste dut ukatu izan dela erabaki bat hartu dutela haiek ere bai, eta hartu dute, eta hiei eskerrere jarraitu ahal izan dute barrukoek, osasuntxu, bizirik, eta sare batekin kanpoan ere bai, ez? Eta, bai. Ez, maitasunarena esan duzunean, nik neuk defendituko nuke maitasuna politikoa bezala. Hori da, bai. Bai? Bai, eta hor, bizentzutan ere, bai. Justo Madrildik gora ja ekarri zituztenean Espainiar estatuko preso guztiak, hasi ziren pila bat elkarrizketa egiten komunikabideetan preso hiei, galdetzen hori, batez ere Puerto de Santa Mariako garaiko bizipenen inguruan eta guzti hori, eta tartean nire aita elkarrizketatu zuten ere, eta galdetu zioten aitari Puerto de Santa Mariara joaten zen autobusaren inguruan. Eta ni, zerretu nintzen. Ze nire aita ez da sekula santan egon Puerto de Santa Mariara joan autobusean. Autobus horretan joaten ziren, nire ama, bere lagunak, senideak. Eta nik esaten nuen, hau zer da broma bat? Osea, hainbeste senide eta lagun egon da herri honetan hau ere galdetu behar diezue presoiei, sentitzen dut, baina ez. Eta gainera, konturatu ginen, elkarrizketa horietan, ezakite, aitortza egin nahiean edo dena delakoa, jartzen zutela balorean maitasun inkondizionalaren leloa, ez, gure aitek. Haiek ere kontziente zirelako, kanpoan eduki duten sostengu hori gabe, haiek eliratekela heldu diren lekuraino iritsiko, baina niri oso arriskutsua iruditzen zitzaian aldi berean. Batetik, gure amek edo kanpoan egon direnek erabaki dutelako horrego nahi zutela, baina erabaki hori guztiz baldintzatua egon delako ere bai, ez? Eta gure mugimendua ere oso patriarkala da, eta presio soziala ikaragarri handia izan da, eta egon dira emakume batzuk zeinak erabaki duten ezin zutela horrekin aurrera jarraitu, edo haien bizitzarako ez zutela proiektu hori nahi, eta, ez dira oso politak izan, gerora emakume horiekin eduki ditugun jarrerak, mugimendu politiko bezala, eta orduan, uste dut dela gai bat oso korapilatxua eta arantza asko eta ertz asko dituena, baina, meloia zabaltzeagatik hor bota nuen. Zea, estizenekin, pixkat, gaur ezautu dugu elkar, egunotan atxugea. Telefonoz eta whatsappian eta gemelean, baina oso modu, ni positibo esango nuke, ez? Ikusi edo, adirazi duzu eta bate egiten dute, estizenekin ez. Gureak, kakotxak, gureek, euki dutela, euki degula olako, babesa hundia. Babesa hundia, bisitak jasotzeko, bai? Beste askok, mama eta papak eta ez, eta datozen eta dauden, ez, preso eta askok ez dutena. Eta hori ez da gure iritziz, biona otan edo ez, ustekabean sortu. Orduan,
eta orain ari naiz ja pixkat, militante politiko gisa edo ez, hizketan ez, zaintzarena, agian zaintza aipatzek ere, baina aspaldian egin dugu, eta uste dut horri esker gaudela hemen. Horri esker gaudela hemen. Hau da, bat edo beste, bisitei gabe baldin bat zeon, 11 motibogatik edo, herrietan, auzoetan eta brigadak ez, baina honena jun beharra dao, kolgauta daulako, bakarri daulako, bai? Ez dakit, agian holaxe, esan nahi dut. Zera, ni eta pentsatzen dut horregatikan aholkua, favorez, liburu horik ez dugu ekarri, baina hau letu beharra dago, baina Biblia moduan. Zeatik, eramango gatxulako gure iragan, ez horren urrunera, esan nahi dut, bisitak, mirentxineko, ez? Jende, izenik ez duen dinamika horretara, eta uste dut hemengo batzuk edo buruan badugula, ez? Hau da, haiekin jun, eta umeak sartuan zurekin batera, eta esnatu, nizer dakit, Kordoban, edo bestea, eta benga, ez? Esnatu, eta orain aitatxona, edo amatxona gutxiago, ez, holako kontu, ez? Zer nahi duzu, beste galdera literarion bat edo... Oin esan baluzu bai ala ez, Bai. Esan nahi duz, sartu gara meloi horretan, gizonen meloi horretan, ez? Baina gauza txikitxo bat geixo, ez? Eta agian lotura badu, zakit Bilbon, baina hemen Donostian, Agorson ere bai, partezarrean, morboak funtzionatzen du, bai? Eta orduan askok, ez, jakina izan dute, baina idazlea aur motxila duna da? Eta zer? Hau da, esan nahi dut, hau fikzioa da, baina ez da fikzioa. Oinarritua dago, ez horren beste ire ez, gehiago, oso ondo adirazi du, ez, besteen zeatan. Bueno, eta zuei hitzeman aurretikan, estizeni eskatu genion pasarte bi aukeratzeko, bai? Bere gustokoa. Astu zait esatea, bere aitak, pixkat, ibilbide profesionala. Puerto de Santa Maria, Langraitzera igo, klaro, ze ume hau, ez? Proiektu kartzelan egin ninduten, bai? Leoneko Mansilla de las Mulas, Burgos, eta darokan atera askatu zuten aita, estizenen aita hori, 13 urteren bidea, bai? Bale, orduan, pasarteak bi izango dira eta idazleak, autoreak irakurriko ditu. Bata haurtzaro estizenen haurtzaro garaikoa da, 2005 edo, hautako batzuk jaio gabe agian. Hortxe, hor nun bait, ez? Beste batzu bai. Bale, nahi ezunean. Bale. Bazkaldu eta gero berriro joaten gara autora. Tira, azkenaldian gaur bezala furgonetara. Baina oraingoan oso laburra izaten da bidaia. Ez dakit ondo kalkulatzen, baina Pirritx Porrotx eta Marimototzen diskoa jarrita dagoenean ez digu 3 abesti entzuteko denborarik ematen. Errepide honetan gainera ez da autorik ikusten. Askotan gu bakarrik ibiltzen gara, eta oso harin iristen gara gure aiten etxera. Ez da Bilboko etxeak bezalakoa. Parkin bat dauka, erraldoia. Auto pila bat aparkatu aldira hemen. Ez dakit ziur zenbat, baina agian 100 bai. Aitaren etxera sartu baino lehen, etxe txiki bat dago kanpoan. Ez dakit norena den, baina beti egoten dira 2 gizon berdez jantzita, txano bitxibana buruan. Txikiegia dirudi inoren etxea izateko, baina amak esan adakit munduan jende asko dagoela guk bezalako etxe handi bat izan ezin dutenak. Gure amek karterak ateratzen dituzte ara iristean, eta karneta eta familia liburuak ematen dizkiete.
Karneta da plastikozko gauza lauki zuzen bat balio duena ikusteko norgaren. Eta familia liburua ere antzekoa da. Gure amek azaldu ziguten behin, hori ematen dietela etxe txikian dauden gizonei jakin dezaten gu nortzuk garen, eta gure aitari abisatzeko iritsi garela. Horrela, heldu garela esaten dietenean korrika joaten dira gure gelara. Gure gela ere berezia da, ez dauka hoerik, ez jostaiurik. Maila eta ulkiak daude gelan plastikozkoak. Niri ez ezkit gustatzen itxusiak dira, eta gainera askotan ukitzen ditugunean kalambre moduko bat ematen digute. Horrez gain komun txiki bat dago gelan, ate hori bat eta leihoa. Atea ere ez da gure etxekoa bezalakoa. Horia da, oso pisutsua eta beti dago itxita. Guk ezin dugu zabaldu, eta itxi ere ez dugu gukizten. Aitarekin bizi diren beste gizon batzuek baizik. Gizon horiek aitarekin bizi dira, baina ez dakit bere lagunak diren. Bere lagun minak eta lagun kutxunak ez behintzat. Aita eta bere benetako lagunak ezberdin janzten dira. Bakoitzak arropa ezberdina izaten du soinean. Ateak izten dituztenek ez. Ateak izten dituztenek arropa berdina daukate beti, urdin kolorekoa, urdin iluna. Nik ez nuke nahi beti arropa bera jantzi. Zagit, honen arira ez. Leirerekin, Bargasekin egindako elkarrizketan, izugarri gustatu zitzaidan kontu bat aipatunan, ez? Eta hor nola egondan gure artean, pixkat, ez? Evoluzionatu degun apur bat, ez? Hau da, zenbatetan ez dugun entzun umeari, ez? Esatea, ez aitatxo lanian dago. Bai? Eta aitatxo lanian dago persekula, bai? Ez? Eta orduan orain badagoela, ez? Hori oso ondo azaltzen zenuen, ez? Bazakit, oraingo zer dan, baina oso erabilia izan zen kontu bat izan zen hori urtetan, ez? Josune? Bai, eta nik elkarrizketan ez nuen bota nahi horren beste epaitzeko edo esaten zigutena, zin gehiago, ulertzeko ere bai, zukume batia saltzen diozunean, oraindik espetxea zer den ulertzen ez duen garai batean, bere aita espetxean dagoela, zuzenean burura datorkiona da, bere aita orduan gaizkila dela. Ez? Espetxean beti daudelako bakarrik gaizkileak, lapurrak, eta bertan egotea merezi duen jendea, inkluso, ez? Eta orduan oso egoera komplikatua da, ze ez baldin baduzu benetan azalpen hori beste azalpen mota batekin akonpainatzen, ez? Espetxea zer den, zertarako balio duen, ze jende eramaten duten bertara, zergatik, ume bati esatea zuraita espetxean dago, komplikatua izan daitekela, ez? Eta gainera hori, nik uste dut bere garaian gure gurasoek egin zutela izan zuten guztia, eta izan zuten hoberen, eta gauza batzuetan asmatu zuten, beste batzuetan ez, baina bistako. Vale. Bigarren pasartea darokakoa da, eta hori, 2012koa edo. Hasi galderak pentsatzen, Ze abukatuta galderekin hasiko zarete, edo komentarioekin. Darokako itxarongela emakumez beteta dago beti. Baina ez nau harritzen, alas egon dira beti Mantzillakoa eta Burgoskoa ere. Maitasuna nekearen gainetik dagoela entzun diot amari askotan. Maitasuna zer den sarritan galdetzen diot neure buruari. Ea amak hartutako bidea gehiegizkoa izan ote den. Ea nik zeri eman barko niokeen leku handiagoa, nire lagunei, kirolari, dantzari, ala aitari. Ea aita etxera etorriko den egunean zerbait okertuko balitz, nola partitu beharko nukeen maitasuna. Ea preso daudenek nori ematen dioten eta nori eskutatu. Ea presoi batzuek kaleratu dituzten einean, zergatik ordezkatu dituzten gurekin itxarongeletan egondako andrak neska gazteengatik. Eneritzek eta amak ere maitasuna zitzegin izan dute bueltako bidaiaren batean. Entzuten ez nituela uste zuten, baina kontatzen zituztenak kontatuta ezinezkoa zitzaidan entzungor egitea. Eta bizipen horien guztiak ezagututa, besteentzat maitasuna zer den ere jakin nahi nuke. Jakin nahi nuke maitasuna zer den preso dagoen bikotekiari sorbalda gainetik begiratzen diotenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer den parean duten emakumearen bizitzari zentzua ematen dion ezaugarri bakarra barruan dagoenaren bikotekidea izatea dela uste dutenentzat.
Jakin nahi nuke maitasuna zer den, urte luzez preso duen bikotekide aukitu ezinik egonda, parrandan ligatu duen neskaren kontura edo zein astakeria botatzen dutenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer den, norbere zilborrari begiratu ordez, presoen bikotekideen bizitzak kontrolatu eta handikeriaz epaitzen dituztenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer bilakatzen den horrelakoetan, edo zergatik den desagertzen. Bale, zeuena daitza. Orduan, komentario, jakinmin, kuriosidade neurrian, bestela moztuko zaituzteu, bai? Bota. Ni, azteko, segun bestu? Azteko, mila esker, zure lanagatik, etzaten dut, berriz, ez dut irakurri baindikan, baina irakurriko dut. Eta ikusitu danean, beste betaurrikoarekin, emakumen betaurrekin, kasita eta ni uste dut beharrezkoa dela, zeren liburu kartzelan dagoen dena eta ez dakizera asko dakigu, baina zure puntutik emakumeak eta laba txikia, eta oso gaztea zara, eta orduan mila esker lanagatik. Ni uste dut, ekarpena handia izango dela denontzako. Eta batez ere, emakumentzako ere bai. Zerezu, Idoia esaten duzu, zaintza, egia da, zaintza denon artean izan da. Baina batez ere, kasu horretan ere bai, kartzelan egonda direna ere bai, gehienak zama gehitu da emakumen sorbalda. Eta mila esker zure nagatik. Zuri, eskerrik asko. Aipatura aipatzen ditu, amonak, izebak, eta bai. Oso ondo itzaldia espena eta liburua irakurriko dut, eta baina oso usarta izan zea kentzeko gizonok, kentzeko gure zera. Gure maiatik eta jentzeko errealitatera. Eta, aipatu duzun, bigarren irakurketan, maitasunaren nekea. Hori oso sakoa da, gero, nire galdera da, neke hori baita eso sentitu duzu, eta, baina gero hori jarraitzen du, edo arintzen da, zaila da, berriro barrera egitzen duzu bizitza bat, bizitza dira paraleloak, eta gero maitasunaren nekea hori agian jarraitu dezake. Bukatuko da. Bai, eta nik uste dut gure gurasoak barruan egon diren bitartean ere guretzat oso konplikatua izan dela aitortzea nekatuta geundela. Eta hor, justo irakurri duan pasartean ere momentu batean aipatzen du, ezakit zeri eman beharko nioken leku handiagoa aitari edo nire bizitza sozialari, ez? Justo ja batez ere nerabe bihurtzen hasten ginenean, askotan zure gurasoa oso urrun baldin bazegoen asteburu osoa galtzen zenuelako, ez? Eta baldin bazeneukan zure saskibaloi partida superimportante bat, orain igual guretzat txikikeria bat izan daitekena, baina nerabe batentzat dena gauza bat superimportantea, erabaki behar duzuzuk 10 urterekin, 12 urterekin edo 13 urekin zer nahi duzun lehen etxi zure bizitzan, ez? Eta nik uste dut aitortzea bera ez dut joan nahi, ez garela askotan ausartu hori esatera, eta ausartu garenetan ere oso erantzun diferenteak egon direla gure familietan, batzuek ulertu dute, beste batzuek ez, bai, ezakit, eta batzutan denboran luzatu da, beste batzuetan arinago pasa zaigu, baina nik bai uste dut, eta bueno, inguruan ditudanekin ere hitz egin eta gero, gure motxila askatzea oso gauza zaila dela, etxeratzen dituztenean ere bai, ez? Guri tokatu zaigu bizitzea bizipen batzuk oso politak eta maitasunez beteak egon direnak, ez? Aipatu dugu Mirentxin, Urtarrileko mania, herri honek guri beti demostratu izan digu gu,
ginenak izan da, babestuta geundela, ez? Baina kontrakoa ere bizi barri izan dugu, ez? Espetxearen violentzia, funtzionarioen, bai, osea, eske violentzia hitza bakarrik datorkit burura, eta horrela hasi gara gu, orduan uste dut zauri batzuk sendatzea oso komplikatua dela, eta sendatuta ere guri dagokigula horiek kontatzea, orduan, neke hori ezakit noizbait desagertuko den, eta ezakit desagertu behar den ere, seguk kontatzen ez badugu uste dut ere ez duela beste inor kontatuko, eta, bai. Zuri pertsona, oza, baitasun nekea zen, gero beste bizitza bat erekin behar bai. Ja, pues, aitarekin, honetan, bai. Ez dago, erraza izan. Ez, eta de hecho, liburuaren azken aurreko pasartea da etxea izeneko pasarte bat, pasarteak dira espetxen izenak, eta gero dago etxearen pasarte bat bitan zatituta dagoena. Eta erabaki nuen hitz egin nahi nuela ere etxeratze prozesuaren inguruan, hori ere badelako gai bat, guztiz tabua dena, eta niri pertsonalki adibidez kostatu zitzaidan aitaren etxeratze prozesua ondo kudeatzea, ze Idoiak azaldu duen bezala nire aita Parot doktrina baliogabetu zutenan etorri zen etxera, eguerdik ordu 2 eta 20 josidaten instituto katea, eta goizaldean ja etxean zegoen gurekin, nik 13 urte nituen, lo egiten nuen oraindik amarekin, eta derrepente zegoen gizon bat, nire amaren oearen nire zatian, en plena del pavo, bai, pues, eta horrek suposatzen duen guztia bai nahi nuen moduren batean islatu, ez? Iruditzen, bai, oza, ez da iruditzen zaidala da, como objektiboa ez dugula hitz egiten horren inguruan, sekula, eta guri ere asko kostatzen zaigula esatea bale gauza bat, oza, askatu dute, amaitu da amets gaiztoaren zati bat, baina orain ere gure etxean beste lurrikara badago, eta ikasi behar dugu elkarrekin bizitzen, elkarrezagutzen, gure gurasoek ere haien artean askotan, espetxera sartu baino lehen ez zuten etxea konpartitzen adibidez. Orduan hor, daude pila bat kontu, pues estanda egin dezaketenak eta kudeatzeko saiak direnak. Eta kontatzen du liburuan intza protagonistak adibidez eskatzen duela laguntza psikologikoa. Konturatzen delako, berak ez daukala gaitasunik egora kudeatzeko eta orduan laguntza eskatzen du. Eta konturatu izue bokratu ez dute hori. Hori da. Bai. Aian, prozesu zabatzen behartu da, baina zuek aukera ez dute. Txalo barri da. Eskerrik asko. Bai. Gehiago? Ni gauza txiki bat, zuentzako, zientzia fikzioa izan daitekena, baita ez dizenentzako ere. Bazen behin, barne sailburu bat, Juan Maria Atutxa izenekoa, bai? PNV-ko barne sailburua, eta horrek aldarrikatu zuen publikoki Ezker Abertzaleak ordaindu iteziela neska gazteei bisabisak egitera juteko. Zuetzara horren gazteatia. Hori publikoki esan du, hori hemerotekan badago. Bai? Gaizki esan da, las puntas de la izquierda abertzale. Ez, Ezker Abertzaleak pagatu eitezien, bai? Bizeta jutearren, bai. Holaxe? Bai? Bale, bide batez, hau ja ontikan kanpo, Gabonak, Gabonak eta gero Bilbonen manifestazio, mobilizazio oso importante egongo da. Azkena baldin bada ezin hobe, baina, denok hauen herrira, bai? Eskerrik asko tertzagatik, bale? Zuei. Dendan daude ja, erosi dezakegu dia. Bai, asmoa zen gaur ekartzea kontua da, nik etxean neukan liburutako bat, eta agortu nituen aurkezpenetan, eta liburu dendetan ere agortzear zegoenez, txalapartak erabaki zuen 2. edizioa ateratzea ja. Orduan, liburu denda batzuetan badago, eta bestela beste batzuetan iristear egongo da, aste honetan jasi direlako banaketak egiten, así que, bai. Eta kasu Durangorako 3. edo 4. edizioa. Ez.
Bueno, mila esker, tortzagatik. Zer zara? Aipatzen duzun gauz batzuek oso sarta. Baina pena mereztu, seguro. Bai, eta nik uste dut bigarren edizioare izan dela horren ezakit sintoma bat, ez? Beharra daukagu beste bizipen batzuk entzuteko eta partekatzeko, eta orduan horrelako zerbait ateratzen denean denokoaz korrika, ez? Emakumea eta laba eta gaztea eta motxiladuna horrek Bai. pixua du. Mila esker. Zuei. Bai. Barru kulturalak.